Jokin Urainekin egoteko aukera izan dugu. Aurkeztu berri duen Amaren etxea, Euskal preso politikoen senideen historia bat liburuaz solasteko. Lehen pertsonan eta belaunaldi ezberdinetako Euskal preso politikoen senideen lekukotzak jasotzen dituen liburua da, euren ahotsak lehen aldiz liburu batean jaso dituenak egileak. Sufrimendu luze baten kronika da idazlearen hitzetan, memoria, egia eta errelatoa bezalako hitzak egunero entzuten ditugun honetan, guk gure errealitatea egiteko beharrezkoa dugun adreilua. Ia 30 urte espetxean pasa ondoren, irten bezain pronto buruan izan duen proiektua da, gai gogorra, baina argigunez betea era berean. Amaren figura lehen lerrora ekarri nahi izan du izenburuarekin, emakumea izan delako beti preso baten ondoan egon den figura. Sentimenduz beteriko lerroak, historia bat duten argazkiz lagunduta. Herri honen historia jakiteko beharrezkoa den liburua ekarri digu aurtengoan Jokin Urainek. Liburu honetan daude batez ere senideen bizipenak eta senideen historiak, senideen ahotsak. Egun bat senideren ahotsak batzuenak luzeago, beste batzuenak laburrago, modu batean edo bestean azaltzen dutenak beraiek urteetan zehar bizi izan duten historia hori azaltzen dute. Sakabanaketa izan da estatuak beti erabili izan duen arma. Ez azken hamarkadetan bakarrik, baizik eta baita 1986-1989ko gerra ostean ere erabili zuen arma. Eta liburuan egiten dut aipamen bat Luis Resola Tximela bertsolariari eta bere bertso bati. Bera atxilotu eta Santanderren heldueson eduki zuten lehenengo, eta handik eraman zuten Puertora. Eta Puertotik Amari idazten dizkion bertso batzuen aipamena egiten da, hori batetik. Eta gero bestetik jasotzen da beste garai hartako preso baten alabaren, Arantxa Lasaren testigantza, garai hartan aita bisitatzea nola joaten zen azaltzen du, eta gerora ere jarraitu du gure aldiko presoak, herriko presoak eta bisitatzen. Orduan egiten da pixka bat lotura hori. Nik uste dut preso egon garen guztiok pentsatu izan dugula meritua baldin badute eta errekonozimendua merezi badute senidek merezi dutela. Beraiena izan delako batez ere konstantzia izugarri baten historia, urteetan zehar mantendu duten konstantzia baten historia, eta beraiek merezi dutela errekonozimendu hori, eta horregaitik jaso ditugu hemen senideen ahotsak. Senideak zigortzeko asmatutako espetxe politika delako, urrunketaren, dispertsioarena ere bai, baina batez ere urrunketaren politika. Senideen ahotsak jaso izan dira lehen ere elkarrizketetan, egunkarietan, aldizkari batzuetan, baita badaude herriz herri, hainbat herritan egindako sare herritarrak jaso dituen ahotsak badaude. Orain artean ez da jaso izan. Seguru asko ez dugulako izan patxadarik momentu batean erabakitzeko hasi egin behar dela jasotzeko. Ni baneukan idea hori espetxean bertan ere, eta batez ere espetxetik atzeratakoan erreratik atera nintzen, handik etxera bidean batez ere pentsatu nuen nola da posible hainbeste urtez gure senideak joan eta etorri etengabe honetan ibiltzea, eta ez egotea horren konstantazio bildumatxo bat edo ahotsen bildumatxo bat, eta izan nuenean aukera zen nintzen horrekin eta egin dugu azkenean. Kontua da, ezinezkoa dela azken hamarkadetan espetxeatik pasatu diren preso guztien senideen ahotsak jasotzea. Ezinezkoa da, milaka direlako. Orduan, egin behar izan genuen halako sailkapentxo bat ere. Adibidez, urte askoan espetxean egon diren senideenak, preso senideak gaixorik izan dutenen familienak, bisitara bidean, errepidean hil direnen senideenak, badirelako 16 senide errepideetan hil direnak sakabanaketaren ondorio bezala. Eta orduan sailkapentxo hori egiten, eta gero sailkapena egin eta aukeratu ondoren, aukeratu behar duzu baitere
prest dagoen jendea, beti dugulako nolabaiteko pudorea edo gure bizipentxoak, gure barruko gauzak direnak kontatzeko eta argitara emateko, ez? Eta ez da beti erraza. Hiltziko dira igual momentu errazagoa, baina momentu honetan oraindik ere ez da erraza, ez? Eta orduan denbora eskatzen dizu horrek ere. Liburu hau egiteko elkarrizketak eta egin ditudanean, ez dizkizute antzeko gauza kontatu arren ez dizkizute modu berdinean kontatzen, ez? Eta kontaketa batzuk badira benetan urragarriak, ez? Eta azten zara elkarrizketan eta ateratzen dira barreak, ateratzen dira malkoak eta ateratzen dira denetako sentsazioak, ez? Hala ere, senidei entzutea, etxekoengandik hasita, senidei entzutea niretzat gozogunea izan da, sentsazio gozo asko bizi izan ditut senideekin, eta plazer handi bat izan da alde hortatik hau idazteko prozesu hori guztia. Naiz eta sufrimentu luze baten kronika dela esan dezakegu, ez? Baina senidek ez dute egiten sufrimentuaren aldarrikapenik eta errebindikaziorik, ez? Eta sufrimentu horren edo ibilbide horren baitan badaude hainbat eta hainbat momentu alai, badago umorea eta batez ere dago itxaropena, ez? Eta itxaropen horrek ematen dien indarra eta konstantzia horren kronikan agertzen diren mila momentu on, eder, espetxetik preso bat atera eta bisita egin ondoren etxera ekartzen dutenean, edo badauden mila momentu gozo eta sentsazio onak ere badaude. Zaila, oso zaila da bat aukeratzea, baina nik aipatuko nituzke adineko ama edo amona hoien errelatoak alde batetik badaudelako oso ederrak eta nola kontatzen dizkizuten beraiek, eta gero gaztetxoenen edo motxiladun umeen errelatoak, bi horiek batez ere aukeratuko nituzke, ez? Ikusi ditugu espetxean urte dezente egon garenok ikusi ditugu nola kabinan ezagutu ditugu aur jaio berriak eta urteen buruan joan dira horiek kabina horietan astetik astera, hilabetetik hilabetera, eta ikusi ditugu beraien nortasuna ere nola garatzen joan den kabina horietan, eta gero nola kontatzen dizuten beraien ibilbide horren errelatoa, ez? Eta nik uste dut kasu konkretu bat baino, adiniko senideena eta motxiladun aurrenak aukeratuko nituzkenek. Espetxean egon garenok ikusi dugu urtez urte, kabinetan, bisitetan, konstantzia gehien erakutsi dutenak emakumeak izan direla. Ez igual ama konkretuki, nahiz eta bai gehienetan, baina ama edo arreba, edo aizpa, edo alaba, edo bikotekide emakumea izan direla gehienetan, ez? Espetxean ikusten genituen preso arruntak batez ere, desarrapatuena ere, ezer ez zeukanak ere, besoan zeraman amor de madre tatuaia eginda, ez? Eta gero bazauden beste ezaugarri batzuk, beste detailetxo batzuk hori aukeratzeko, adibidez lehen aipatu dizudan Tximela nola puertotik idazten dizkion bere amari, edo idazle rusiarrak Massimo Gorkik lehengo mendearen hasierako urteetan idatzi zuen liburua, ez? Ama liburua. Edo Argentinako amak edo amonak. Eta nik uste dut liburuaren izenburua ezin zitekeela beste bat izan, hori izan behar zuela derrigorrez. Argi naukan liburua idazten hasi aurretik ere. Bai, preso baten, gaur egun preso ogiten baten aita, eta bere biloba, ez? Eta bere alaba, eta gero hemen senideen argazkiak, ez? Zeinek ez du ezagutzen Josepa Arregi izena, bere irudi indartsu hori,
mobilizazio guztietan, zeniden irudiaren aurrean, ez? Eta bere inguruan dauden emakumeak batez ere eta gizonezko batzuk, ez? Nik uste liburuaren izaera liburuak dena pixka bat adierazten duela argazkian bertan ere. Hutsune hori tapatzera datorren harrikoskortxo bat, baina hutsune hori betetzeko oraindik beharko dira gehiago. Oraindik jarraitzen dute hainbat presok, ia 200 preso dauzkagu oraindik espetxean, eta haien zenidek jarraitzen dute eta lagunek jarraitzen dute bizitzera joaten, eta nola edo hala ibilbide neketsu hori egiten jarraitzen dute, ez? Eta egunen batean presorik gabeko herria izatea iristen garenean, idatzi beharko dira artean ere dauden hutsuneak betetzeko beste liburu batzuk eta beste errelato batzuk egin beharko dira.